Josu Martinez naiz, bilbotarra, zinema munduan zenbait dokumental eta filma labur egin ditut. Asmoa dut urri hontan hemen Baigorrin filmatzeko hitzak deituko den fikzio labur bat. Aurretik egin ditudan fikzio labur batzuen kontinuazioa ere izango dena. Baigorriko egia Baxe Nafarroan kokatua da, Baztango baleatik hurbil gira, aski da izpegiko lepoa pasatzea eta baztanen gaude. 1500 bat biztan lekondatzen ditu egia. Hemengo jendea gehiago nekezaritzaz bizi da eta mastigintzaz, ardi eta behi hazkuntzaz. 2018an egin nuen filma labur bat hemen Baigorrin ere, Ama izena zuena, eta arek kontatzen zuen lehen mundu gerraren sasoi hartan egoera, ez? Ondotik egin nuen Anti, eta garaian pixkat aurrerago joanez, 20ko hamarkadan eskolak nola hemengo jendea frantsestu zuen kontatzen zuen. Iaz egin nuen Subandila deitzen zen hirugarren lan bat, kokatua 1940an, Alemanek Frantzia okupatu zutenean. Eta aurten egingo dudana hitzak deitzen da, eta 60ko hamarkadan kokatua aurrekoen segida izango da, eta euskararen galtze prozesuaz, bide gurutze batean aurkitzen den gazteria batez, bide gurutzea den garaia delako ere 60ko hamarkada, ez? Orduan, belaunaldien arteko talkaz eta halako gaiez hitz egingo du. Kultura bizia da hemen, egia. Bizia da, bakotsak bizitzen du bere bizipenekin azken finean, berak senditzen duenarekin, bakotsa bere araberekin. Ontsa ikusten dutana hortan da udalbiltzak sartu duela filmagintza saila. Eta bideo saila, hemen iparaldean, orduan ez dut hegoaldeko errealitatea ezagutzen, baina hemen aski, ez dut eranen ahula, baina merezi duen indarra eman behar zaio bideogintzari, eta pozik gaude preseski sailori sortu baita, eta pozik hemen izanen baita olako obra bat, zinemagintzaren inguruan. Beti izan dugu lan egiteko modu zakit berezi bat, baina oso markatu bat, eta da alde batetatik lekuko jendearekin lan egitea, bai kamera aurrean eta bai kamera atzean. Kamera aurrean esan nahi du lekuko herritarrak jarriz aktore, paper guztietan ez bada bai behintzat askotan, eta kamera atzean ere laguntzaile papeletan eta jendea asko inplikatu auzolanean. Horrela egin ahal izan ditugu aurreko filmak eta hau ere horrela egingo dugu. Ekipo teknikoa ere erabat euskalduna izan dadin, eta hala izan da orain arte eta honetan ere hala izango da.